Kaixo lagunok, gu iratxoak talea gara. Ziara, Jon, Lucia, Maialen, Laia eta ni Juneti gauza asko ditugu zuentzat prestatuta. Beraz, demorari galdu gabe, hasiko gara, txisteekin ekingo diogu irratsaioari, aurrera Jon. Festa batean emazteak errieta egiten dio senarradi. Laugarren aldiz hartu duzu tarta izozkiadekin, ezara lotxatzen ala, lotxatu zer dela eta zuretzat dela esaten diet beti. Barrez lertu alzarete? Ziur baietz, orain ipun laburraren tartea izango dugu gurean. Ea zuen gustokoa den, Maialen eta Ziara nahi duzuenean. Rogelio Sagutxoa, eskolara joan zen lehen egunean. Arazo bat gertatu zitzaion, bere izalak ez zuela eskolara sartu nahi. Aho bada hortxe iretzako kaltea, esaten zion Rogelio txikiak. Eta Rogelio txikiak asko ikasi zuen. Denborarekin haren jakindura mundu osoak mirentzi zuen. Ala baina Rogelioak arazo bat zuen. Sagu jakintxua izan bere itzala zeharo tentela zen. Itzalak ez zuen espedizio zientifikorik egin nahi. Itzalak ez zuen gimnasiarik egin nahi. Eta Rogelio txikiak egun osoa itzala eraman ezinik ibiltzen zen. Behin batez Rogelio urruneko uarte batzuetara joan zen, baleen bizimodua aztertzera. Horrela, arratsalde batez teleskopio bat zuen aitzenet gainean eta itsaso zabalari begira jarri zen. Baleren bat agertu ote zen edo itzala aldotan zegoen aitzen gainean etzan da. Bat batean horra agertu da marrazo handi bat, Rogelio irusteko asmoz. Rogelio gimnasia egin baitzuen, jauzi bat egin eta ozta saiestu zen. Marrazoaren ozta da. Orduan marrazoak Rogelioren itzala ikusi zuen, logoxo-goxo eta ahokada batez irentzi zuen. Horrelaxe galdu zuen Rogelio txikiak bere itzal nagia. Yeah.
kontakizun polit eta divertigarria aizue. Zer iruditzen zaizue divertitzen jarraitzeko? Hau korapio bat entzuten balin badugu ziara mingaina dantzan jartzeko prest daukadu jada. Tza, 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 pasatzen dut erratza. Tze, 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 gelarin ezgarbitzen. Tzi, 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 mantala dut jantzin. Tzo, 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 zikindu nitzen atzo. Tzu, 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 tzampan, tzampan, tzumpan, tzun. Bihurritu korapilatu altzaizuen mingaina, niri behintzat bai, tira orain zue jarriko zaituztegu lanean. Luziaren eskutik asmakin uzunak entzuteko prest, pipitaki papataki zer den nork daki? Ez naiz aizea, naiz elurra. Baina nire negarrarekin usteko zaitut burua, zer naiz? Asmatu alduzue, ez zen oso erraza, ez da, euria zen freskatzeko denon artean guk euskaraz abestia abestuko dizuegu. Putu sakon eta iun batzen, euskara putu sakon eta iun batzen, eta zuek denok urrazi bat atea zen uten, aninekez, eta zuek denok urrazi bat atea zen uten, zuen indarrez euskara itxas ordin eta zabal bat izanen da eta guria da euskara itxas ordin eta zabal bat izanen da eta guria da guk euskara Euskara
gero ez jakin nola, kalean uso etxean otxo. Esaera zahar horien ondoren irratsaioko azkeneko atala. Olerkia! Irrien laguna garako aurkazeta eldo mundo berri baten buru euskaraz bizi nahi ta euskaraz kantatu nahi dugu. Hau hori eta ura edaririk onena iturriko ura hemen hor eta han ogia pan ebaki eta jan. Zeta irri egiten ikasiz, irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak, irrien lagunak gara. Eta olerki polit honekin gaurkoz eskaintzeko genuena hementxe amaitzen da. Baina lasai, aurrerantzean ere izango dugu eta elkarren berri eskerrik asko. Irratiaren beste alean entzun gaitu zueno bitartean pozik bizi.